hasiko gea. Vale. Baina landaketa eskerrik asko Ibon. Hau piztuta da. Ez dakit, ez dut ikutu nahi bat, eskerrik asko denai etortzeagatik eta, bueno, pues hasiko gara pixkat hitzaldiakin. Bai, bakizue bezala handatzen noain dela urte batzuk babiltza lanian, eta, bueno, henik eta behin egin nuen azaldu, non da noiztik gabiltzan. Eta hemen ikusten zuen bezala, 2003an Manu hasi zan lanian, 2011 arte non diru laguntzak bukatu zian, eta 2018 Usurbilgo udalak aurkeztu zigun aukera berriro lanean jartzeko, eta, bueno, Manu komentatu ziten nire hasiera kasteko presneon eta bota genuen aurrea eta bain arte. Lan eremuan kokapena da handatzako ingurua, baina baita hori arroa harrapatze ditun beste mendi batzuk. Garate, Belkoain, Zarate, inguru hori dena. Hemen ikusten dira, ezagutzen zian megalituak, gorriz daudenak, hola izarrak dira, ez uste, bai. Eta gero, hasieran egindako lanari esker, aurkitu genuen biribillondo aurkitu genuen material arkeologikoa, antena, gaur egungo antena dagon tokian, gero, zundaketa ezberdinak egin genitun, inguru horretan, gero, hiri gainen, gero horri buruz hitz egingo dugu, eta gero beste toki batean, Agita izeneko toki batean, material arkeologiko batzuk azaldu zian. Gehienak zian, izan dira, gehien bat, suharriak, megalitoekin lotutako materialak gehien bat. Eta jarraian hitz egingo dugu, hori, lanean nahitu ginean tokitan, non azarna arkeologikoak azaldu zian, azteko 2003an Mugarri topatu zen erretako lurzoru bat, Manu haitu zela
bertan lanian, ikusi ezakezue gorriz dagoen hori dela erretako enbor bat zan, ez? Eta lurra. Bueno, da, eta lurra. Gero, hiri gainen 2014an eta 2005an nahitu zan manu, eta gero, hori da aurten berriro ekin diogun proiektua, eta argazki honetan ikusi daiteke nola leheno zegoen egoera, eta guzti negoziko zati, hori da aurkitzen azternetako bat. Eta gero da, Biribilondoa hain izan duguna, da kalkolitiko garaiko aztarnategi bat, bain dela 5.000 urtekoa, eta zeon kokatuta antena zeon tokian, lur mugimenduen ondorioz topatu zian aztarnak, ikusiko prospekzioen bidez, eta gaur egun dago, etxola eta antena, eta dago desagertuta. Desagertuta. Gainean jarri zuten antena, eta gero diruenez antenak dauzkate, hola beste kable batzuk, lur azpitik, eta sartuta dago, eta horrela, ezin da ikutu ja. Eta bertan azaldutako materialen artean, nabarmendu berria, bi harrizko aizkorak, nahiko bereziak, aizkorak, esaten diete aizkora, baina posible da erabiltzea, atxurrak bezala, edo, bai, gaztelenean, azuelak edo, Orduan, harri leunduak dira, desberdina da, askotan erabiltzen da, suharriak eta horrelako gauzak lantzeko, jotzen zian beste harri batekin, edo gur batekin, edo zurrekin, bai? Eta kasu honetan egiten zutena zen, hori, leundu, harriak, hori da, normalean neolitikotik aurrera, eta hori, nik aipatu dana, erabiltzen ziela, aizkora hauek, erabiltzen ziela, txurrak bezala, aizkorak, segun nola jartzen zian, bai? Gero suharriak azaltzen dira, baina honi buruz ni baino gehiago jakingo duzu, baina landuta daude laminak dira, xaflak dira, eta normalean hori dira, garaiko labanak. Eta garrantzitsua da, guk, bintzat jakiteko garaiko bizimoduak nolakoak diren, neolitikoan, gero kalkolitoan, eta Brontze Aroan, antzekoak ziren, baina garaiko txabola, erabiltzen, nekazariak eta abeltzainak zian. Askotan esaten da, mendian zeuden eta orduan abeltzainak zian, edo hartzaiak, edo ez, hori ez da horrela. Hombre, batzuk hartzaiak izango zian, baina gehienak nekazariak eta abeltzainak. Hau da argazki bat, garaiko etxolan inguruko erreprodukzio batena, pixkat idea bat iteko zer dan topatu ezakeguna. Zerealak jasotzen zituzten, hori kontuan hartzeko, orduan, adibidez, garaiko suharria, badia, egitaien, nola da? Hori da, egitaiak leheno gare batean zian, gaur egungoan forma antzekoak, baina gero zauzkaten hortza txikik, eta bata bestean gainean jarrita zauzkaten, eta orduan, guk aurkite ditugun zatiak dira egitaian hortzak. Beste gauza askon artean, baina, eta gero, 2018, hasi ginen Txangosta edo Jardon lanian, da, guk zekagun entzun da, Manu, eman... Gero ikusiko dugu, Vale. Bai, egia da, barkatu. Bai, gero azalduko dut ondo. Da trikuarri bat, edo aurkitu dugu da trikuarri bat, eta pixkat kontestun jarteko azalduko duguna da pixkat zer dan megalituak. Hemen, handatze inguruan megalituak ezagunak dira, baina, askotan ikusten ditugu megalituak, zer da, dolmen edo trikuarri bat, normalean ezagutzen dena da, harriz egindako etxola edo etxetxo bat, ez? Baina ez da hori. Ikusten duguna da, gelditzen dana, baina nahiko desberdina dira, eta normalean trikuarri bat ikusterakoan, dolmen bat ikusterakoan, pentsatu behar dugu testu ingurua, bai? Osea, esan edet,
claro, ikusten dugu hori eta listo. Bale, bitu, ze polita, baina daka, bueno, Bai, nahi batzuk eta, bueno. ezaugarren artean euki behar dugu kontuta trikuharriak edo megalitoak diala talde bateako ehorzketa hilobiak eta gurtzareko lekuak, eta baita modu bat abisatzeko behaien lurraldea hori dala. Normalean kokatzen dira zona altutan, bertatik pasatzen baldin bazera ikusteko, eta esateko, ostera, hau ezan ere terrenoa, hau beste batena da, eta pixkat impresio emateko bezala. Eta bueno, bailararen arteko mugetan normalean, bai? Hori da. Eta gero, motak, megalitoen artean dauzkago mota pila bat, menirrak, zutarriak, kromletxak, trikuharriak eta zistak. Beste batzun artean. Eta megaliton jatorren inguruan, ez dela gauza bat hemen bakarrik pasatzeana. Alde guztitatik aurkitu ez dugula eta milaka adibide daudela hemengo ingurutan. Eta ezaugarriak dira, hildakoen oroimena mantentzeko egitura bat eta da egitura bat ezin dezuna bakarrikin. Talde baten inbar dana. Talde oso batek parte hartu behar duna, harri guztiak mugitzeko, lurra mugitzeko, azkenen guk ikuste duguna da hilobi ganbara. Eta, guk esate du 3 harri, ez? Bat abide eta bestea gainean. Baina inguruan jarri barrian harri guztik eta kontrapesoak eta bestelakoak montatzeko jende desente behar da. Eta hori da modu bat erakusteko taldeak kohesio bat daukala eta lantaldea asko garatzezala. Eta, lurralde baten jabetza adierazteko modu bat ere bada. Eta hori hemen ikusi dezakezue nola izango litzateken trikuharri bat bere osotasunean, orokor bat. Bai, printzipioz, hil ganbara, bai? Gero, gainetik, hau nahiko simplea da, hemen azaltzen da tumulo bat, baina, printzipioz, hori dana estalita zegon, tumulo baten bidez, eta normalean tumuloan, tumula nola egiten zuten, harriz eta lurrez egindako tumuluak ziren, bai? Gaur egun zera ikusten dugu, normalean ikusten dugu, harriak ikusten ditugu, bai? Lurra desagertu dalako. Baina normalean zian kapa desberinak. Harriz egindako kapa bat, gero lurrez egindako kapa bat, horrelako gauzak zian. Baina normalean guk aurkitzen duguna da bakarrik, hori. Gelitzen dien harriak. Hau da adibide bat ganbara batena. Normalean ez da horrela aurkitzen, zaila da, baina hau hemengoa. Euskal Herrin behintzat, Hau dago Beasainen, seke hemendik, gertu dago. Ikuste zuena da harri arrauzak eta gero barrukoa dira zurrak. Ez dakit argazkentan oso ondo ikustea nola hundin, baina... Hemen horrelako egituretan, trikuharrietan zer egiten zuten? Jartzen zituzten hildakoak, baina behin eta berriro. Izan como un panteón, ez dakit nola zan, bai? Behin eta berriro erabiltzen zuten. Zan bakarrik hildako bat jartzeko eta punto pelota. Ez. Behin eta berriro erabiltzen zuten. Orduan, karo, beste bat sartzerakoan, kentzen zuten, kentzen zituzten, gelditzen zian gorpuzkiak, zur batzuk, hemen, ikusten dira hemen buru ezur batzuk, gainera, 3 daude, 3 batera ez zituzten lurperatu, dana nahaztuta dago. Bai, eta gero bat sartuta bestea, bat ustela daunean eta zurrak daudenean libre, eta beste bat sartu behar denean daude, ezurra daude, o alde batean buitzea eta bola baten jartzea, o bestela ordenatzea. Eta hori oso garrantzitsua gutzat ikustea, buruak toki baten dauden, ezur luzeak beste baten, eskuak eta hankak beste baten, edo bestelako hilobiratze bat dan. Eta batzutan, hemen bezala, goian ikusten da, hola harri bat, hemengoa. Bai? Goiko hori. Bere garaian, normalean, induzketak egiterakoan, pentsatzen genuen, guk pentsatzen genuen, zango ziela, garaiko ganbara baten zea astarnak, ez? Arlauz bat, hola, kokatuta, mugatzeko, ez, baina askotan, gaur egun, ikusten dira, askotan ikusten dira harri txiki horiek, hola, eta dira, ez dakit nola esan, menir txikiak bezala, ez, badia daude dekoratuak askotan, baina, marra txikiak ikusten dira, dana, iaia, deseginda dago,
baina askotan jartzen dira, bueno, eske beti esaten da, nola, Idolo. religioso edo, Bai. baina, bueno, ez dakigu, baina askotan, osea, nahitaz jarrita daude, eta, bueno, askotan dauzkate, dekorazioak edo forma berezi bat, bueno, giza forma edo, Bai. baina, bueno, nahitaz jarrita daude. Eske, oaindik asko ikasten nahi gea, osea, baina... Normalean arkeologian gauza bat ez dakigunean nola dijoan esatea ritual. Hori da, Bueno, hau da adibide bat, Keixetako egilako trikuarrikoa da ikusteko nola, bueno, iteko adibide bat ezela nola topatu ditzazkegun trikuarriak, nola dagoen txangosta eta adibidez hau. Hemen ikusi daiteke... Oso ondila da, bai, hori da ipatu behar da. Jesu Kristona. Hemen ikusi daitekena da, leno esan deun berde hori da, lurra eta harriak leno esan deun tumulu hori, eta gero barrun ikusi dezakegu zuloa. Zuloi, bueno, berez jatorriz bazeon, Barandiaranek lan egin zulako, ez? Eta induzketa hau, zuloa. Horrela zegoen. Hori da. Ez, ganbara eginda zegoen. Bale. Gero eroita dago. Eta gero barrukoa da arlauzetako bat, harri handi hori. Izan kubierta, bai? Hori da. Eta, bueno, hau da beste puntu batetik ikusita, pixkat ikusteko ze altuera zeukaten, bueno, hau da nola topatzen altuak izango zian. Gero aurkitu dezakegu materialan artean, bueno, normalian hildakoak lurperatze zian behaien materialekin, pues hoi, leno esan dut goran aurkitzen dianak dia mikrolitoak, dia, igitaien hortzak, edo laban txikiak, eta gero bekoak dia gezipuntak, eta gero lepoko aleak. Eta eskubita dauden bi marra horiek dia hemen jartze zituzten de arkero, nola ditzen zaio euskera? Da brazalete de arkero. Brazalete de arkero, ez dakit euskeraz. Horrela ditzen diete, baina, bueno. Eta, bueno, da oso gauza berezi bat. Hemen ez da saldu, Ez. Azpada. Hau beste adibide bat da, ikusteko urte desberdinen artean nola aurkitzean monumentuak. Eta hau da, haitzetako txabala daola errenterin, eta hemen ikuste da, trikuarria ikustea, hilobi ganbara ikusten hasten da, eta gero beste guztia da tumulua, eta gero dakau, gaur egungo argazki bat, Claro. eta tumulua ja juntzaigu. Zer gertatu da hemen? Bueno, hau da, jatorrizko, bueno, aurkitu zutenean nola zegon, baina hau aurkitu zuten, oain dela 50 urte edo, osea, oain dela gutxi, normalean, nahiko zaharra dira, aurkikuntzak esan nahi dut. Eta hemen ikusten da, tumulo bat, osea, ikusten da ganbara, baina gero inguruan ikusten da harri pilaketa bat, ez? Hori da tumuloa. Claro, ziurazki, dana estalita zegola, lurra zegon, baina denborarekin, bueno, hori desagertu da. Gero, induzketa arkeologiko bat egin zuten, eta horrela gelditu zen. Osea, askotan, guk ikusten duguna da, ganbara, biztan dago, baina, karo, induzketa arkeologiko bat egin zutelako, bere garaian. Gaur egun dana... Saiatzega berriro uzten... Hori da, jatorrizko egoeran, bai? Baina, karo, horrela gelditzen baldin badia, denborarekin askotan, ganbara osatzen duten arlauzak normalean daude apoiatutak, bata bestearen kontra, eta askotan tumularekin, bai? Baina, karo, tumulak entzen baldin baduzu, denborarekin zer gertatuko da, eroriko diela. Hau, induzketa hau nahiko berria da, baina adibidez Keixetan ikusi duguna da, karo, oain ikusten dira arlauzak, hola, botatak, baina lehen ganbara bat zegoen, osea, ganbara eginda, osea, mantentzen zen. Ez zutik, baina, claro, induzketa arkeologikoa egiterakoan, hori dana erori izan. Orduan, hori, da kontuan hartzeko, bueno, askotan, guk dakagun irudi hori, bueno, da pizkat, bueno, gizakiak egindako gauza bat, bueno, claro, trikuarri bada, baina esan nahi dut, geroztik egindako jarduera bat. Kasu honetan, hau nahiko ezaguna da, Gentilerri, oain dela, ez dakit, 100 piko urte industutako, aurkitutako monumento megalitiko bada, eta, karo, bueno, oain, estalkia, bueno, jarrita dago, etapa bat daka jarrita, baina hori norbaitek egin du
hori berandu, osea, geroztik, osea, industu zuten eta tapa hori zegon beste toki Beste batean. nobait. Eta erabaki zuten harri hori hor jartzea, baina ez dakigu jatorrizko tapa zan edo ez dakigu. Baina hau adibide hona da. Esan hemen indusketa arkeologiko bat egin zen, eta hemen ikusten da egindako zanja, bai? Erdiko zulo hori da guk Bueno, nahiko tapauta zegon, estalita zegon, harri batzuk ikusten zian erdian, eta zer egin zuten garaiko arkeologoek, zanja bat egin, tumula mosteko, eta ganbararen forma ikusteko, zulo bat egin zuten erdian, justo erdian. Orduan, karo, goitik, nik uste argazki hau Sagaztelutik, bueno, ez dakit, jaz dago goratzen, baina, bueno, goitik, hemen igual ez da ondo ikusten, baina, prinsipioz, tumula ikusten da, ez? Harriak ikusten dira hemen, gero, zanja, eta gero erdian, ganbara, baina, karo, gaur egungo irudi hori, bueno, karo, indusketa batean egin da, osea, hori da, bueno, eta hemen ezagutzen ditugun, inguru honetan ezagutzen ditugun monumento megalitikoak, hau dira, Belarrain, Loatzu bat eta bi, Handatza bat, Handatza bi, Handatza hiru, gehienak trikuarria dira, eta gero dago Handatza hiru, zista bat dela. Hori pixkat berriagoa da, brontze aroan egindakoa. Trikuarri gehiena, egiten dira neolitikotik. Baina gehiena dira neolitoan eta kalkolitoan egindako egiturak. Brontze aroan ja monumento megalitikoak aldatzen dira, eta bueno, guk esaten dugu monumento megalitikoak direla, baina harri txikiak dira. Zista adibidez, zista bat egiteko erabiltzen dira arlauzak nahiko txikiak. Eta hori, Karramielot, Zolaiko, Arkutxa, batzuk daude Usurbilen, beste batzuk Donosti eta Zizurkelen artean, baina, bueno, hau da Handatza, hau industuta dago, gaur egungo egoera, karo, pizka da una falsedad, ez? Osa esanet, zergatik dago horrela? Bueno, indusketa arkeologiko bat egin dutelako. Orduan gelditzen dira arlauza batzuk, hau, gelditzen da, eta dirudi monolito bat, zutarri bat edo menir bat, baina ez. Da, ganbara osatzen zuntzea gelditzen den arlauz bat. Baina, bueno, gehienak erorita daude edo desagertu dira. Eta askotan, seguro zuek ezagutu duzuela, nola, jendeak jartzen ditu, harri batzuk, zirkulo bat osatzen. Baina hori gezurra da. Bai, azken aldin Karramiolotzen... Hori da, Karramiolotzen... Askotan iten nahi dira, ez dakit. Jartzen dituzte harriagola, zirkulo bat osatzen, baina hori asmatutako gauza bada, ez dakit. Algun rito que desconozco. Hau da, Handatza bi. Hemen, tumula nahiko ondo ikusten da, eta erdian justo dago zulo bat, eta zulo horretan ikusten dira, ikusten da arlauz bat, edo bi, hori da ganbararen aztarnak, hil ganbararen aztarnak, baina nahiko deseginda dago, eta izango dela sakeatuta dagolako. Osa, hemen ez da indusketa arkeologikoa. Garai baten, uste zan, altxorrak eta gordeteziala eta pixkat jotezian asako. Bai, baina, bueno. Batzutan sakeoak dira garaikoak, Osea, egitura egin ondoren, pasaztian, ez dakit, 50 urte, eta ja berehala sakeatu zuten. Batzutan, ez beti. Baina Frantzian eta beste tokitan ikusi da. Eta Frantzian adibidez, menir pila badaude. Eta askotan, ikusi da, bere garaian nahitaz botatako egiturak diela. Bai? Osea, ez dira erori, ez denborarekin, ez, bere garaian bota zuten, batzuk esaten dute, igual, garaiko iraultzak eta momentu batean, baina nahitaz botata daude. Así que sake hori, bueno. Adibide gisa, ni nabil lanian Burgoseko trikuarri baten, ez da, zer ikusik ez dauka hemengoakin, arlauzak ni 8 aldiz dira, eta guk desberdintzen ditugu bi garai. Lehenengoa dela neolitiko garaikoa, eta gero da kalkolito garaia baino pixka lehenagokoa, eta da, tribu deituko diot. Talde batek, beste taldeai, klausuratzen dio trikuarria.
mozten dio, esate du, ni hona iritsi naiz eta nik aginduko dut hemen. Eta botatzea dizkio harriak eta orduan bere hildakoak zapaltze ditu. Eta gainean sortze dute behaien trikuharria beste material batekin eta bar. Eta hori pasalaike guk ikuste ditugun zuloak o harriak botata esate du joe. Azkeneko urtetan pasatukoa, ez, momentu nere pasatu dago. Orduan, horregatik oso garrantzitsua da, askotan jendeak baina pila bat industu dira, ja, baina trikuharri bakoitza daka bere informazioa, bai? Eta behin eta berriro jarritzen ditugu indusketa desberdinak eta askotan gauza bereziak aurkitzen ditugu. Urtero zerbait berezia eta berria. Errenterin, bata bestearen gainean edo horrelako gauzak, bai? Beti daude, sorpresak. Bueno, hau da handatzairuko, hau da zista. Ikuste ezakezu dela hilkutxa bat. Eta askoz txikigoa, eta bueno, normalean pertsona batentzako pertsona bati joiratzeko, ja hemen ez dira taldeak. Eta gero da hau da Aitzazate. Hau dago Igeldon, errepidaren ondoan. Bueno, Txangosta, tikitin. Txangosta dago kokatuta hemen azpiko, hori da, puntituan, goiko puntua da Irigain, oain gabiltzan tokia. Txangosta hasi genuen 2018, baina lehenengo ezagutza dago 1984an, Agirre Sarondok ateatako argazki baten, eta bere garaian planteatzen zen txabola bat zala. Ez, baina berak... Bueno, berak esatzen cromlech bat zala. Cromlech bat zala, bai. Eta gero planteatzen zen... Harriak ikusten zielako, piarri horiek zutik. Eta, orduan, 2004an Manu pasatan bertatik, eta iruditzen zala puntu interesgarri bat. Eta 2018, udaletxeak emantzigunen aukera planteatzeko, Manuk eta nik erabaki genuen, onta jutea pixka eta aklaratzea zer pasatzen nahi zan. Txabola zan, kromletxa zan, trikuharria zan, eta, bueno, lehenengo irizpidea izan zan, bi harrien inguruko lurra kentzea jakiteko ea zutarri horiek nahi eta jarrita zeuden naturalak zian. Orduan, lehenengo indusketa kanpainan, ireke genituen bi area, bakoitza zutarri horien inguruan, eta, bueno, topatu genuen, baietz, harriak zaudela zuti jarrita eta beran zeuzkatela harri txikiago batzuk eusteko. Orduan, argi gatu zen, gizakiak jarritako, gizakiak eragindako zerbait zala. Baina gero aurkitu genuen lehenengo suharria, eta horrek ja eman zigun puntua jakiteko monumentu megalitiko edo historia aurreko zehozaren aurren gondela. Ja etzala erdi garako txagolaren bat, edo. Eta, bueno, indusketa txiki hori da gero, erabaki zan, egitura ikusteko behar genula, tumuloan zati handi bat zabaltzea, erdia bakarrik zabaldu izan genuen, ze beste erdia enbor baten azpin zeon, eta ezin genuen muitu. Eta gero erabaki genuen dokumentazio prozesu bat egitea, harri-zarri, azkenen mapa moduko bat egiteko. Topografia den bidez, eta ortu argazkontan ikusi daitezke borobil gorriakin markatuta industuzian, lehenengo urtean industuzian bi zatiak, besteak da garbiketa bakarrik. Eta hauek zian lehenengo emaitzak, suharri bat. Ikuste zuen suharri horrek daukala zulotxo txiki bat, zulotxo hori da suharri hau egon dela tratamendu termiko baten aurren, eta orduan berotuan ondorioz dela alertu. Erreta dago, garai hortan berandugo zute baten, ez dakigu. 2019an gure helburua zen pixkat egitura gehiago zautzea eta zabaltzea. Emozion. Orduan erabaki genuen bilan nere muoiek mantentzea, baina onditzea. Eta harriak zabaldu zian gehiago, osea zundaketa area intzan handigoa, eta eskubita zegoen egitura hau. Argazkia. Ikuste zuek karratu bat bezala dala? Gutxi gora bera. Hoi da etxola. Dakau, trikuharria alde baten, imaginatu, hemen trikuharria eta hemen etxola. Trikuharrian barrun, bai, trikuharriko harriak aprobetxatzen, baitare. Eta etxola honen barren aurkitu ditugu burnizko hainbat pieza. Eta, zundaketa, indusketa kanpaina ingenun jetxi eta ganbara izango zanan, ilobia zanan inguruan zentratu. Pixkat jakiteko, gu goituta gaude, trikuharria, hiru harriola bat bestean gainean, ganbara bat superpolita.
iristeza txangosta, eta zezu ganbara da hola nun, eta horren ez lurrak entzen, harrik entzen, eta ez ikusten ezer. Eta erake genuen, imar genuen pixkat mugatu, jakin ganbara lertuta zeona, gutxi gora bera nun zeon topatu. Hemen ja hasi ginen aurkitzen emaitza potentegoak, suharriak, bastante, 10 edo izan zian. Eta gero, harri kristalak dia kuartzoak kristalifikatuak, eta dia elementu bat trikuarritara oso asoziatuta daudenak. Behaientzako dia bitxiak izango balia bezala. Eta sartze dituzte bertan. 2020 iritsi ginen, esan genuen, nahi dugu induztu irigain. Da beste puntu bat, erromatar garaiko aztarnategia, superinteresante. Baina manuk tenik esan genuen, bukatu behar dugu txangosta. Eta horren sartu ginen, ja ikuste zuen maskariakin. Bukatzea txangostako ganbaran gunea. Eta erabaki genuen, guztiz geistea eta topeak ondo bilatzea. Topatu ditugu. Magia. Ez da ezer ikusten. Baina hemen daude. Hemen ganbara zegon, hil ganbara hemen zegon, baina sakeatu zuten edo... Dao, lertuta. Baina, bueno, ikusten zuen borobil inguru moduko ze bat daula. Azkenean, guk desberdindu ezakegu, esperientzian bidez, harri bat jarrita daon, o naturala dan. Eta harri batek pareta moduko bat sortzen duen edo ez. Eta hauek sortzen dute, gainera, esango dugu momentu ezen, harri lauak eta rekto mozteianak daudela jarrita iskinetan. Piskat topea egiteko, gauzatzeko hilobia izango zana. Gero hor, harri haundi horiek, bi zutik zoden zutarri horiek sarrute dago ziano ez, argi dago tokiz mututa daudela. Eta horiek ondoren jarri ziala zutik. Garai batenen barru honengo ziano ez? Seguru baiet, baina ez ditugu aurkitu jatorrizko zuloak. Orduan guk ez ditugu sartuko barrua. Eta, bueno, hemen ikusi ezakezue, ganbarako idure modelu bat, eta ikusi ezakezue, ondo notatzean nola erdimite duen zulo hori bezala. Hori da ganbara, txiki hori. Eta... Ja, zorri zuel, baldera hori tamago. Hoi eta hoi, ja, zutik zauden bi harriak. Bai? Hau, hau, eta beste hau, dia zutik zeuden harriak, eta hemen aurrekoa da ganbara. Eta hemen aurkitu dugu, la niña de mis ojos. Suharriak eta harri kristalez gain, kalitate kaskarrekoak, aurkitu dugu lehenengo leupoko alea. Dao, justo hemengo izkinegaten sartuta zeon. Eskerrak saiatu ginean 2008an burugorrak izaten beraka jaistea. Eta, bueno, lepoko ale hau da garaiko, bueno, oso tipikoa. Eta dago harri zinda, da harri berde bat, oso lehundua bezala dago. Eta gero, zulua, ikuste zuen zulo hori ez da barruaino juten, da horrelakoa. Orduan, da zuloa zabala kanpotikan eta estua barrutikan. Eta, bueno, bueno, karri dugu, bai, hor da. Gero, ezin da ikutu, COVID, baino gutxinean bueltilla bat emateko ikusteko materiala ondo dago. Eta eta azkenen, honen bidez, argi gatu dana da, trikuarri bat daola, lertuta daola, ezin zaiola izena jarri izan trikuarri bat, ganbara horrelako hau. Ezin dugu, baina argi dago materian aldetik gehatu dela konstatatua, baiet, egitura megalitiko bat dela, oso interesgarria, ez genula espero, materiala aldetik hain aberatsa izatea, eta emaitza dago oso... Tumuloa nahiko potentea da, eh? Bai, tumuloa oso handia da. Oso handia da, ez dugu oso garritu, da kristolana, eta, baina, karo, kontua da, ganbara bezegina da, hola. Orduan, en fin, ez da oso polita ikusteko, baina, bueno, tumuloa nahiko potentea da. Osea, bere garaian, bueno, trikuarria handia izan zen, baina, hori bai. Gaur egun ikusten den altuera, bueno, claro, ez da... Faltsua da, esango dugu, pista pasatzea ondotik eta... Bai, baina ez dut horregatik esaten, baizik eta aprobetsatzen dute ze arkaitza, bertako arkaitza, bai? Afloramendu bat zegon, orduan jartzen dute tumuloa gainean, home, zian leloak, ikusten dute hori, eta, bueno, harri gutxiago jarriko ditugu, eta berdin ikusiko da.
Bueno, eta gero, 2008an ebai, saiatu, indegu lana hiri gainen, hori, hasi zuman. Bai, bueno, hori, lehen komentatu dugun bezala, 2004an eta 2005an, zundaketa batzuk egin genitun, toki interesgarria iruditzen zitzaidan, eta guztira 10 zundaketa egin genitun. Osea, zundaketa dira, kasu honetan bat bider bat metroko zuloak, karratuak, eta horietako seitan material arkeologikoa azaldu zen. Eta, normalean ez da hainbeste material arkeologikoa azaltzen, baina, garaiko, lehen argazki hau lehen ikusi da, baina garaiko paisaia hau zen. Hemen pinudi bat zegoen, eta moztuta zegoen, orduan garai horretan nahiko garbia zegoen, eta posible zen lan egitea. Baina, aurten dago ja, 15 urte pasa ondoren hori dago zikin-zikina, baina, ikusten da tokia laua dala, bai, tokia proposada, gaur egun behintzat, baserri bat jartzeko, eta baratza bat jartzeko, eta larreak, eta bai. Así que bere garaian gauza bera egiten zuten, eta gauza bera pentsatzen zuten, orduan. Bueno, hirugarren zuloan, zundaketan, azaldu zen, hemen, goian ondo ikusten da, hemen ikusten, goian dagona da, hasieran aurkitutako lurzoru bat, harri txikiak zian, baina, harriz egindako lurzoru bat. Horizontala, eta azaltzen zen materiala gainean azaltzen zen, justo gainean. Hori zabaldu genuen, eta lurzoru hori zabaltzen zen. Eta material pila bat azaltzen zen. Bereziki zeramikak, gehien bat. Aurten, berriz ireki dugu, toki berdinean, zaila zen, baina aurkitu genuen, garaiko tokia, eta lurzoru hori hemen ez da ikusten, baina azaltzen da tupa edo marga, bai? Eta justo ikusten da maila bat, buztinez egindako maila bat, uste dugu bai, posible da, momentuz dakigunez, igual garaiko lurzoru bat, bai? Eta materiala justo gainean azaltzen da, material guztia. Oia izaigu pixka da markatzen, ibiltzeko maila, esango dugu. Ibiltzeko maila. Gehiago ikartu beharra, baina, hori, garrantzitsua da, hemen zulo batzuk ikusten dira, baina, hori, kasu honetan naturalak dira, baina tupa baldin badago, marga baldin badago terrenoan, zer arkaitza, tupa baldin bada, guretzako nahiko interesgarria da. Askotan, etxolak eta horrelako gauzak egiterakoan, garaiko etxetxoak egiterakoan, claro, gehienak, gero ikusiko dugu, baina egurrezkoak zian, bai? Orduan, egurrak sartzeko, zuloak egiten zituzten. Orduan, askotan hori dana ikusten da, bai? Kasu honetan momentuz ez da ezer ikusten, baina azalduko da zerbait. Ikusiko ditugu garaiko posten zutaben zuloak eta, baina momentuz ez dugu aurkitu. Da induzketa arkeologikoa. Eta da, hemen ekarri ditugu, garbitu gabe daude material hauek, baina zuek ikusteko nola azaltzen dien, horrela ikusita, zer da, buztina, lurra, ikusten da zer gauza bat, baina, zeramika bada, garaiko zeramika bada. Oain dela 2000 urteko zeramika, kasu honetan dira, horrela, izen hori dakate, zeramika arruntak, bai? Eta, zuek jakiteko, 2004an eta 2005an azaldutako materiala, bai? Zundaketa zenbakiak, eta CCNT hemen azaltzen den hori da, izen bat, baina da zeramika, bai? Kasu honetan da zeramika, baina bustinerrea edo, lur egosia azaltzen zen, ezurrak, zepa, eskoria, bai? Harri batzuk, harri bereziak, leunak, eta gero burnia, hiltzeak azaldu zian, bai? Hori dana ikusita, orokorrean nola, irudi orokor bat egiterakoan, hemen argi dago, jendea hemen egondala, gainera zeramika pila bat azaltzen dira, orduan, garaiko bizitoki bat, bizileku bat zala, hau edia, oain dela 15 urte azaldutako materialak, eta, ja garbilak, horrela ikusten dira, ertzak dira, marrak ikusten dira, osea,
bueno, dekorazioa, bai? Dekorazioa eta gero beste alde batetik daka beste alde praktikoagoa, bai? Hori egiten zen normalean ondo heltzeko, bai? Lisoaz izateagatik, ba, ondo heltzeko, ba, marra horiek egiten zituzten. Bai. Bueno, material ezberdinak, heltzeak zian, Hemen azaltzen dien material gehienak, osea, zeramikak, zian heltzeak. Horrelakoak, hemen ez dira azaldu hauek, baina hauek dira nik uste jasokoak, osea, irungoak, baina horrelako materialak zian, horrelako ontziak zian. Gero azaldu da lapiko baten nertza, hori ez da oso tipikoa, baina azaldu da ere bai. Gero, beste alde batetik, lehen komentatu duguna da, lur egosia azaltzen dela, karo, horrek zer esan nahi du, eta gainera, hemen ez da ondo ikusten, baina azaldu, dakaten zea formak berezia dira, alde batetik, pizkat leuna, horrela, kontua da, garai horretan, eta guk badakiguia Burdin Aroan eginda, Burdin Aroko, industutako Burdin Aroko aztarnategietan askotan azaltzen dira, eta normalean dira pareten aztarnak, bai? Horrez ere esan nahi du. Garaiko etxolak edo etxe bizitzak zian egurrezkoak, bai? Posteak, hola, dana lotuta, eta gainetik paretak egiteko jartzen zuten buztina, baina batzutan erretzen zen. Orduan gelditzen da, gorrituta, lur egosia bihurtzen da, orduan horregatik horri esker aurkitzen ditugu, zati horiek. Eta askotan dakate, adarren markak eta ondo ikusten da, pareta batean zeudela. Orduan, hau da, marrazki bat, baina, intxur dago Aldaban, Tolosa eta Albisturren artean, eta bertan nahiko ondo ikusten zian, hori lur egosiak eta nahiko ondo ikusten zian, garaiko etxe bizitzak, nolakoak zian, ez? Eta kasu honetan, ikusten da nola egiten zuten egurrezko egitura bat, eta gero gainetik lurra. Hau ez dago Afrikan, hau dago Gijonen, bai? Hau da La Campa Torres, eta, hori da, gaur egun egindako gauza bat, baina eske, indusketa arkeologikoan horrelako materialak azaldu dira, eta ja badakite oso ondo, garaiko txabolak forma hori zukatela, eta, hauek zer zian, askotan, lehen komentatu dudana. Artzaiak zian, hemen, jende guzti, ez. Abeltzainak eta nekazariak. Mosaikoetan azaltzen dira, ez? Gana hau azaltzen da, eta gero, erabiltzen zituzten tresnak, baina nekazariak eta abeltzainak zian. Hori ja ikusten da Burdin Aroan, ez da gauza berri bat. Badakigu ja Burdin Aroan eta Brontze Aroan, nekazariak eta abeltzainak ziela, eta erromataren garaian horrela jarraitu zen. Askotan esaten dugu, irigain, hori izango da, erromatarrak etorri ziela. Ez, da erromatarren garaiko aztarnategi bat. Imperio garaiko aztarnategi bat. Baina hemengo jendea zen. Udakigunez, eta ezaguna da, lur zati hau, lur eremu hau, gure Gipuzkoa, gaur egungo Gipuzkoa hori, konkistatu zuten, erromatarrek konkistatu zuten. Gutxi gora bera izango zen, Akitanian kanpaina bat egin zuten, Valerio Kormo Mesalak egin zuen kanpaina bat, matxinatuen kontra, Kristo horretik 28 eta 27 urtetan, ezagutzen duzue Urkuluko dorre hori, hori da trofeo bat, esateko, hori da Valerio Korboren omenaldi bat, bale? Orduan hori da esateko, irabazi dugu eta hau kontrolatzen dugu, bale? Hori da trofeo bat. Naiz eta dorre itxura izan, gaur egun, hori trofeo bat da. Orduan, garai horretan ziurazki hori
egiterakoan ja hau okupatu zuten, eta hortik aurrera zer egin zuten? Okupatu zuten dana, orduan hortik aurrera egin zuten azken erasoa Kantabren aurka, ¿vale? Orduan, famatu hori, gerras Kantabras, bueno, hori egin baino lehen da bizi bukatu zuten, bukatu ez, konkistatu zutena. Orduan, garai horretan, ez da garai hau, gero ikusiko dugu, irigaingo garaia, baina, bueno, kasu honetan zer egin zuten? Lur eremu hau okupatzerakoan, jarraitu zuten erabiltzen toki batzuk, eta bihurtu zian eskualdeko erreferentzia guneak, adibidez, Oiaso, Irun, hori beraiek egin zuten, baina, adibidez, Santiago Mendi Astigarragan, ezagutzen duzuen mendi hori, bertan zegoen, Burdinaroan zegoen aztarnategi bat, eta erromataren garaian zer gertatu zen. Hasieran, martxan jarraitu zuela. Hori mantendu zuten, hasieran. Eta gero zarautzen materialak azaltzen dira ere bai, orduan, baina hemen ikusten da gehien bat, hori gogoratu behar da, erromataren garaian zer egin zuten, itxasotik, itxasbide bat zegoen, bai? Orduan, garaiko navigazioa, behar zitun portuak, bai? Orduan, portu bat zegoen, Oiason, hori seguro, hori badakigu, beste bat dirudienez zarautzen, bai? Orduan, zirazki, garai horretan ja, Donostin edo, hortik itxasontziak sartzen ziela, bai? Uromeatik, Hernaniraino, eta kasu honetan, ni pentsatzen detzea horia ibaitik sartzen ziela ere, bai? Baina, hori momentuz, garai honetan behintzat ez da zera saldu, aztanatik argitu, gero zer gertatzen da, eta hau ja garrantzitsua da, gu jakiteko, esateko, erromatarrak zian, ez, hemengo jendea zan. Orduan, Kristo ondoren lehenengo eta bigarren mendetan zer gertatzen da, adibidez, emperadorek ematen dutela ius lati. Ius lati da ciudadanía latina edo latindar hiritargoa. Horrek zer esan du? Eskubide batzuk zituztela, hemengoak eskubide batzuk zituztela, libreak baldin bazian, esklaboak ez. Baina horrekin zer gertatzen da? Hemengo jendea da, italiakoak bezala, zenet imperiokoak dira jende normala, ez dakit nola esan, orduan, garapen ekonomiko bat egongo da, eta itxas bide hori lehen baino askoz gehiago erabiltzen da, eta sortzen dira beste toki batzuk, adibidez Irunen, hori ezagutzen genuen, baina Donostin ja hori seguro, aztarna daudelako, azaltzen dielako, alde zarrean, eta gero zarautzen eta Getarian azaltzen dira materialak adibidez. Gero Azpeitian, baina hortik, eta gero beste alde batetik, gero azpian ikusten da, hau da Gipuzkoa bakarri, baina beste tokitan gauza bera gertatzen da, hemen azpian dagoena, hori da Aizkorri, bai? Orduan, bertan materialak azaltzen dira. Horrek zer esan edo, alde batetik dago itxas bidea, bai? Baina hemen azpitik, Labarrankatik, Burundatik, Alsasu eta toki hortik, pasatzen zen garaiko galtzada bat, Romataren garaiko galtzada bat, zan Astorga, Burdeos, edo Burdigala, bai? Hori da gaur egungo Done Jakue bidea, bai? Orduan, garai honetan, sortzen dira toki berriak, aldaketa ekonomikoak eta horrelako gauzak gertatzen dira, hau da, zuek ikusteko garaiko itxasbide nagusia ez, baina zuek ikusteko, jakiteko, hemendi pasatzen zala, oso tipiko, Romatik, Londesera juteko, baina ez, Romatik, Egiptora juteko, beste bat zegoen, baina zuek ikusteko nola hemendi pasatzen zen, behintzat, itxasbide bat. Baina gehien bat lotura zen Burdigalarekin, Burdeosekin. Orduan, hau publikazio, argitaratu dira artikulo pila bat,
gai honi buruz, baina hemen azaltzen da, interpretazio bat, baina hemen ikusten da hori, itsas bide hori, erromatarrek aipatzen dituzte, garaiko hiri batzuk, Melasti, suposatzen da, izango dela, edo, Donosti izango dela, Menoska hori ja, ziurazki, Zarautz ingurua zala, Zarautz, Getaria, Oiaso aipatzen da, eta gero, suposatzen dugu, eta hori seguro horrela zala, gero barrutik, beste bide bat zegola, eta hori hemendi pasatzen za. Aprobetxatzen zian, garaiko ibiak, garaiko eta gaur egungo ibiak, bai, pasatzeko, leku batetik bestera pasatzeko, ibaiak zeharkatzeko, eta Lasartetik bat pasatzen zen, hori seguro. Bueno, eta hau da, guri interesatzen zaiguna da. Orduan, hiri gainen azaltzen diren materialak momentuz, dakigunez, dia, 3., 4. edo 5. mendekoak, bale? Orduan, garai horretan zer gertatzen da? Justo, erromatar hiritargoa, bale? Ciudadania erromana. Danak izango dira erromatarrak, bale? Erromatarrak, prinsipioz dira, bakarrik erroman daudenak, bale? Italian ez, erroman daudenak. Bai, oain, ja izango dira, danak erromatarrak izango dira. Orduan, erromatarrak hemen egon, eske guk ginean erromatarrak, bale? Guk ginean, ni ez, arbasoak edo, bale? Erromatarrak zian. Orduan, horrek zer esan nahi du, kriston aldaketa dagola, behitu, gaur egun ezagutzen dien, beste batzuk azaldu dira, baina, orokorrean hau da, ikusten duzue, nola azaldu dira, kostaldean nola azaldu dien aztarnategi pila bat, horien artean Irigain, eta gero, Aizkorrin eta hemen ez da azaltzen, baina Aralarren ere bai, azaldu dira material pila bat, adibidez, San Miguelen bertan, monastegien erromataren garaiko materialak azaldu dira, osake, orduan zer gertatzen da, aldaketa badagola, eta oso tipikoa da, ikuste, adibidez, Zarautz bertan zegon ja, lehenengo, Kristo aurretik ja zegon aztarnategi bat, ez? Hori mantentzen da, baina handitzen da, eta zer gertatzen da? Inguruan beste aztarnategi batzuk, beste bizileku batzuk azaltzen diela, bale? Orduan, hain ikusiko dugu, baina Zarautzen azaltzen dira, Arbiun, Urez beretako kanputxo antu zaharra, Urteaga zahar, Getaria, bai? Inguru horretan, aztarnategi pila bat azaltzen dira, horrek zer esan nahi du? Home, erromatak ziela, handitzen nahi diela, herriak, bale? Eta hemen dakagu Irigain. Eta Irigain, baina Irigain bakarrik egongo da. Justo hori ibaian, horiatik jendea pasatzen zen, hori seguro. Eta bakarri dago, ez dut uste. Seguro, hemen inguru honetan beste aztarnategi bat egongo dela, baina hori aurkitu behar da. Gero, Donostin badakigu aztarnategi bat zegola, Santiago Mendi hasieran bai bat zegon, baina gero ja behin perioan ez dago ezer, abandonatzen dute, usten dute, eta bera jungo dira, baina ez dakigun ora. Igual Hernanira edo horrelako toki batera, bajuago jartzen dira. Eta gero, Andoainen adibidez dakagu Buruntzan, Burdinaroko herriska bat zegon, Castro, eta herresiak mantentzen dira, eta ikus daitezke. Baina, herrian, bertan, pizkat, mendian dago, Goiburu ez dakit ezagutzen duzen, golf bat dago inguruan, justo ermita bat dago, eta ermitan bertan aurkitu zituzten Burdinaroko materialak, baina gero aurkitu zituzten erromataren garaiko materialak, baina be imperiokoak, osake, irigainikoa bezala. Orduan, horrek zer esan nahi du? Inguruan, garaiko herri bat, erromataren garaian beste herri bat zegola, baina ez dugu aurkitu. Igual, Andoainen bertan. Andoain batzuk esaten dute Antonius zala, Antoniotik datorrela, baina bueno. Eta beste toki batzutan gauza bera gertatzen da. Azkoitian adibidez, badakigu muino handin, inguruan, Azkoitia eta Azpitien artean dagoen, mendi batean Burdinaroko herriska bat zegola, eta gero badakigu Azkoitian bertan
erromataren garaian aztarnetegi bat dagoela, azaltzen da, erromataren garaiko aztarnak azaltzen diela. Orduan, denborarekin ikusten dugu nola erromataren garaian nola sortzen dien bizitoki berriak, bai? Eta normalean bajuak dira, besteak baina askoz bajuagoak. Bordian aroan oso tipikoa da mendipuntan jartzea, bai? Defentsarako, baina claro, erromataren garaian ja hori ez da beharrezkoa. Ja, ez dago arriskurik markatu, danak erromatarrak dira, ez dago problemarik, eta toki bajoetan jartzen dira. Hemen inguru honetan, karo, dakago irigain, baina karo, irigain, bertan bakarrik irigain egotea, ez dakit. Baina, karo, hemendik bideak zeuden, bideak pasatzen zidan hemendik, handatzatik. Orduan, karo, horretarako kontuan hartu behar dugu, Donostin zegoela, bueno, hau da, monasterio San Sebastian hori erdiarokoa da, baina, bueno, goi erdiarokoa, oso zenete, monasterio hori bertan baldin badago, ziurazkiz erromataren garaian zerbait zegoela. Baina, bueno, normalean, erdiaroan eta sortutako monastegiak eta elizak askotan daude erromataren garaiko aztarnategi baten gainean. Hori kontuan hartu behar da. San Adrianen gauza bera gertatzen da, beste tokitan. San Esteban de Goiburu, bueno, hemen aipatutako beste toki batzutan hori askotan gertatzen da. Adibidez, hemen Azkoitian aipatzen nuena, Azkoitian azaldutako erromataren garaiko materialak, azaltzen dira, nola da? Ez daitateatzen. Dago ermita bat, Azkoitian, ez daitateatzen da, aztu zait. Baina, bueno, San Martín de Iraurgi, bale? Justo, ermitan azaltzen dira erromataren garaiko materiala. Eta nahiko potentea gainera. Behin eta berriro erabiltzen dira toki berinak. Bueno, kasu honetan, erromataren garaian sortutako bizitoki pila bat erabiltzen dira herriaroan, jarraitzen dute, erabiltzen. Eta hori, hemen kontuan hartu behar dugu, irigaini logika bat emateko, komenigarria da, kontuan hartzea, hemendi pasatzen ziren bideak, bai? Oain, gaur egun esaten da, hemen hori, Done Jako, el Camino de Santiago pasaba, bueno, bide desbainak zeuden, eta betidanik erabili dira, bale? Orduan zergatik, ibia daudela, posible dela, horia zeharkatzea, posible da, toki desbainetik, bestela. Bale, bueno, eta, nahi baduzu komentatu, baina. Ez, bukatzeko, azkenen gure helburua handatzen iten dian lan guztiekin dela, zuek herritar bezala, ondarea ezagutzea, jakitea zuen ingurun zer dakazuen, eta pixkate bultzada bat ematea, ez, iruditzen zaikulago dela garrantzitsua jakitea eta babestea beste gauza askota artean. Da gero, helburu zehatzak bezala guk ikerlari berezela ditugunak, proiektua asko sendoagoa egitea, historia horreko eraikuntza teknikak, megalitoak eta ezagutzea, eta zuei, gure lana teknikoa da, baina gure helburua da zuek bertan ebai parte hartzea. Eta gero, hiri gainen helburua ebai da, guk badakigu induzketen bidez, badakigu jobiak daudela, baina nun bizizian eta ze ingurutan da, pixkat jakitea. Eta hiri gainen bitartez, alde ikasi, megalitoak ere zituzten gizartean bizitokiak nun zeuden. Eta, beste helburua da, kontserbatzea, oain pentsatu beharko dugu txangostakin nola utzi buelta bat eman barrio. Eta, hitzaldin bidez, bisita gidatuen bidez, COVID-ak usten digun abenduko bisita gidatua egitea, azkenen hola argazitan ikustea oso polita da, baina bertan ikustea eta ulertzea, eta hau da ganbara. Sinistezu ez. Hiri gainen ikustea pixkat inguruan nola da, oain esan duen bezala oso zikina dago, eta ez daka bat ez erikusirik garaiko itxurakin, baina, emategun aukera abendun bisita egiteko, eta zuek aukera ikusteko. Eta, aipatu behar da, garrantzitsua da, garaiko bizimoduak ezagutzea, ezagutzeko beste garai batzuetan erabiltzen ziren, estrategiak, inguruak kudeatzeko erabiltzen ziren estrategiak, ez? Gaur egun,
basoa da dana, eta erabiltzen dira, orain pinuak kentzen dituzte, gero sartzen dituzte makina handiak, eta baina bere garaian beste modu batean kudeatzen zituzten gauzak. Eta, gaur egun gure paisaia eta gure lurraldea ondo kudeatzeko, eta jakin beharko genituzke, ezagutu beharko genituzke gauza guzti horiek, ez? Baina, horregatik garrantzitsua da, garaiko bizimoduak ezagutzea. Bai, eta handatzak alde hortatikan emategu aukera oso ona, ze handatza da gizakiangatik oso gutxi alautako mendia. Bastante mantentzea gare baten zuan bezala. Bai, eske beste toki batzut deseginda dago, baserri pila bat daude, eta kasu honetan handatzan ez daude. Gehien, ilunbe ez dakizet, baina orokorrean ez dago ezer. Eta, irigain da, azken finean irigainen azaldutako materialak, horrek zer esan edo, garaiko baserri bat zen, bai? Gutxienez, etxetxo bat zegon, eta inguruan beste etxola batzuk, eguneroko bizitza aurrera eramateko, nekazaritza eta abeltzaintza aurrera eramateko, baina, Bale, eta beste gabe eskerrik asko entzuteatik. Eta, materialak hor daude, eta nahi batzue pasa, o galderan bat baldin badago. Bai, eta gero materialak ikusik, nahi batzue. Gizartean kulturan inguruan informazio asko emategu. Adibidez, Burgoseko kasu honetan, gu dazkau garezurrak eta garezurran azpin aldakak. Garezurrak eta aldakak alde baten jartzeak eta ezur luzeak, adibidez, besoak, hankak, beste alde baten jartzea garrantzi gutxio ematen, esan nahi, modu kaotiko baten, baina aldakak eta buruak ondo jarrita, horrek esan nahi dugu, behaiek modu baten gizaki horri errespetua akusten nahi diala. Nik ez dizut, nik hemen enterratu dizut, utzi dizut ezakizen bat urte, baina bain beste bat sartu garet, baina horrek ez du esan nahi, nik kakapi hain da utziko izut alde baten, nik errespetua emango dizut, hola, jarriko izut aldaka eta burua ondo, eta gainontzekoa, kendu inbardet. Osea, pixkat emategu aukera ulertzeko behaiek hil ondorengo zea hoi nola ulertze zuten, de bai. Osea, kulturalki informazioa baliotsua da. Ez dakit esplikatu nahi zen. Bai? Beste galdera bat? Material desberdinak azaltzen dira, ez bakarrik hori. Bai. Batzutan kontua da, behin eta berri erabiltzen dela, eta garaiko material desberdinak azaltzen diela. Bai? Eta hori da beste. Ez ezurra bakarrik. Hori da, eta giza ezurrak dira aparte jartzeianak, baina normalean zeramika bat baldin badago edo suharrin bat ez da tokizun egiten. Normalean ezurra bakarrik apartatzea ez jarriko. Edo ezur erretak, adibidez. Garbitzen, osoa. Gaur. Hori da. Bai, hori da gure baina,
adibidez justo, hemengoa ez da, baina beste toki batean, Tapiak aurkitu dena, beste monumento megalitiko batean aurkitu dute etxola bat, baina Brontze Aroko etxola bat, bai? Así hasieran, orain dela urte batzuk pentsatzen zen, eta hori esaten zen, eske megalitoak baldin badaude, jendea hemendik ez ibiltzen. Hau sakratua zat, jendea hemendik ez ibiltzen. Ba, bitu. Justo neolitoan egindako monumente megalitiko bat, eta Brontze Aroan tumuloan, kendu zituzten tumuloa osatzen zituzten zea harriak, kendu zituzten etxola bat jartzeko, Brontze Aroan. Orduan, Brontze Arokoi, trikuorri bat izatea edo ez, berdin zitzaio. Bai, orduan, hori alde batetik, esan nahi. Justo kasu honetan, etxola hori, azaldutako etxola hori, berria da, esan nahi. 20. mendeko, edo 19. mendeko gauza bat izango dela. Baina, hori gertatzen da ere bai, esan nahi. Posible da, trikuarri baten gainean, Brontze Aroko etxola bat egitea, hori posible da. Eta errentegintzea txoritokietan guk aurkitu dugu, adibidez, trikuarri bat, eta justo, aldamenean ikusi gu, hau zer da, beste bulto badago zea terrenoan, eta, zulatzerakoan, azaldu zen beste trikuarri bat, eta askotan esaten zen, ez, hemen dago trikuarri bat, eta inguruan egongo da beste bat, baina inguruan, ez, eta hau dago, bata bestearen gainean dago. Zortzi bat, sortzen. Bai, horrelako, sortzi moduko bat, ez, baina, oraindik gauza pila bat ikusi behar ditugu. Aztertu behar dira eta ikerketak jarraitu behar dira. Askotan esaten, dana ezagutzen da, baina ez. Eta bizitokien kontua. Gauza da, garaiko gauzak aurkitzeko, trikuarri bat ikusten duzu, harri pilaketa bat dagolako. Edo bestela, kobazuloetan, askotan, garaiko materialak azaltzen dira. Claro, kobazuloak ikusteko, ikusten da paleta bat eta zulo bat, kobazulo bat, jazta, sartuko naiz eta materialak azaltzen dira. Eta horregatik, guain dela 20 urte edo, jendea, aztarnategi gehienak, kobazuloetan zeuden, gehienak ez, danak, kobazuloetan zeuden, eta jendeak zer esaten zuen, garaiko ikertzaileek. Nola zan, población de cavernas, era una población de cavernas, bai? Hartzaiak edo kobazuloetan zeuden. Claro, hori da, aztarnategi horiek aurkitu dituzulako, baina eta besteak, eta guain, aurkitzen nahi dira, baina oso gutxi, oso zaila da, zerbait aurkitzea. Monumento hori, aipatu dana, monumento megalitiko bat aurkitzeko, harriak ikusten dituzu, orduan, hemen zerbait dago. Baina, etxola baten aztarnak, oain dela 5.000 urte egindako etxola baten aztarnak aurkitzeko, ez da zer ikusten. Askotan ite dugu akats haundi bat, dala aztarna evidentziak ez duela esan nahi ez dela existitzen, da gu ez gala bilatzeko kapazak. Kapazak, oske, klaro. Azkenen, adibidez hiri gainen, da honektarea guztin, justo postean zuloa bilatzea, ojala. Saiatuko gea, baina topatze badeu, vamos, una fiesta. Bai, hori da, bai. Bai, bai. Bai, bai. Ba, justo, bai, bai.
bitu, Biribiondo, aipatu duzu, eta, bueno, adibide bat dakagu. Bueno, obrak egin zituen, tipoak, bueno, claro, kriston obra izan zen, ni bertan egon nintzen, ikusi nun dana, sartu zuten, pista ez da normala, gaur egun ikusten den zementuzko porlanezko pista hori ez da normala, azpiti dakate, kriston zuloa egin zuten, gero betelana sartu zuten, baina 2 metroko betelana edo horrelako gauza bat, kriston obra egin zuten, ipesatzen zer egingo dute hemen, autobia edo autopista bat egingo dute, zer egingo dute hemen. Gero, sartu zuten, ez dakit nola ditzen da, bueno, kableak sartzeko, ez dakit, bueno, kriston gauzak egin zituzten, claro, hori esan normala. Bueno, esan normala. Tipoa bota egin zuten. Salaketa bat jarri zioten la propia Radio Nacional, eta ni dakidanez, bota egin zuten. Hori izan, ez dakit, norbaitek dirua irabazizun, baina hori, ez dela normala, egoera hori oso arraroa da. Baina, obra egin zuten. Eta gainera, aztarnategia nola aurkitu genuen, Biribiondokoa, beraiek erabaki zuten, hau oso zikina dago. Bere garaian oso interesgarria iruditzen zitzaian toki hori. Eta saiatu nintzen zundaketak egiten, baina ez da posible. Otia zan, zegoen, beteta, ez zan ezer ikusten, eta inorkezun hori erabiltzen. Oso zaila zan iristea, eta gero hori garbitzea, eta oso zikina zegoen. Eta hau ezer erabaki zuten. Ez dugu moztuko, ez, na desbrozadora, ez. Moztu zuten, baina gero zer egin zuten. Buldozer bat pasa, azala kentzeko, lurra azala kentzeko. Belarra kentzeko eta lurra usteko. Eta ni pentsatu, baina zer egiten du? Ze logika da. Horrela ja, kenduko dugu, ja, sasiak eta dana, eta ja ez da ezer, ez dugu ezer aukituko. Beti izango da lurra. Ez, hombre. Eta hori egin zuten. Eta buldozerrak pasatzerakoan, kriston makinak sartzerakoan, material arkeologikoa saldu zen. Eta baina dana izorratu zuten. Hori da adibide bat. Baina egin zuten hori dana eta horrela gelditu zen. Hori esan behar da ere bai. Hori printzipioz babestuta zegoen, dago estazio megalitiko baten barruan, hori debekatuta zegoen, baina bueno, badakigu partikular batek hori eskatzen baldin badu, zerbait obraren bat hor bertan egiteko, esango diotela ezetz, baina karo, da Radio Nacional. Orduan, diputaziotik onartu zuten, eta gainera helburua zen uliako antena kentzea. Hori zen, bueno, beraiek jarritako aitzakia. No, es que si ponemos esto aquí, se quita la de Ulia. Bueno, ya nik ez dakit hori. Baina normalean hori ez da posible. Normalean, egoera normal baten, eske hori babestuta dago. Baina, bueno, hori alde batetik. Eta gero, zuk aipatzen duzuna, vale. Gero kesi nola da? Errostegia. Eta gero egin nahi dute, gartzela, goian, bueno. Hasieratik, toki interesgarriena, niri iruditzen zaidan toki interesgarriena, hori da. Toki lehun pila bat daude, lauak barkatu, eta, claro, bizitokiak aurkitzeko, hori dira tokia proposenak, bai? Hiri gainen ikusi den bezala, baina, claro, ez que ezin da pasa. Dana moztuta dago, bere garaian saiatu nintzen sartzen, eta otiak zeuden, eta gero zati bat moztuta zegoen, nola jarri zuten oain dela urte batzuk, oain dela 15 urte, egin zuten ja zabalpen batan bertan Merkabugatin edo egin zuten obraren bat, eta bueno, ni saiatu nintzen horti pasatzen, eta bueno, zintzan pasa, dana gainera jarri zituzten esiak, eta ezin da pasa, da gainera nahiko begilatuta dago, orduan, bueno, kontu honekin, bueno, errostegia, ez dakizer, hori da toki interesgarriena, baina, karo, eske ja salduta dago. Beraien helburua da, hori dana kentzea. Baina hori da toki interesgarriena, hori seguro. Bueno, nire ustez, Baina, bueno. Baina ez da hori bakarri, baizik eta, adibez, pinuak zera kentzerakoan, sartzen dituzten kriston makinak. Makina hori egin zer egiten dute, dana izorratzen dute. Dana lurra mugitzen dute. Orduan, bertan dagon dana desagertzen da. Bueno, mugitzen dute eta materialak aurkituko dituzu. Baldin badaude, baina, karo, dana ez dakizu zer zegoen. Bai, materialak jasotzen dituzu, baina aztarnaia, bai, bizitoki bat baldin bat zegoen, baina hori desegin dago. Eta askotan egiten da. Niko goratzen dut, bain dela 4 urte edo, begiratu nun hori, eta deitu zidaten, hori, eske pasako ditugu za makinak, mozteko, eta, bueno, bale, karo, kriston makina sartu zituzten, zer egin zuten? Bertako arkaitza mugitu,
makina hori sartzerakoan, kriston harriak atera zituzten, eta karo, eske mendia dago hartz beteta. Eta gainera zen, handatza trikuarrien inguruan, handatza bat, inguru horretan. Eta esan zuten, bueno, oain, sartu behar ditugu kamioiak eta eskabadora bat, eta grua bat, barkatu, harri horiek kentzeko. Hasieratik igual, obra beste modu batean planteatu behar zenun, ez? Osea, baina gauza guzti horiek egiten dituzte. Eta horrela mendia izorratzen da, hori seguro. Baina ez bakarri estrategia ekologikoak daudelako, ez baizik eta bertan dauden animaliak, dana aldatzen duzu, dana. Lurra aldatzen duzu, dana. Baina... Konstiente bagea, baina dugu ze puntu arte. Ondo zagutzen dugu, baina horrela ezin da zer egin. Txaleon. Irigaingo erromatar gabeko bizitokia zaitzate, baina zer nolako bizitokia? Zertaz zaidea izaiten? Oain arte ikertu dezutenak ezakit gehiago ikertzeko asmoa dakatzen, baina etxola bat eta zitzaiten nahi da, erriska bat eta zitzaiten nahi da, zertaz pixka bat egiten nahi da, eta oain arte topatu dezutenakin, gaitzuate jakiteko zenateko populazioa egon zuteken? Ez, hori ez. Zenbat ziren ez, baina hasieran pentsatu genuen, hemen egongo da, garaiko baserri bat, familia bat egongo da hemen, txabola batean, baina eske material pila bat azaltzen da. Orduan, urtean zehar, denboran zehar, egon zian, urte pila bat. Hori seguro, eske material pila bat azaltzen da. Eta gero bestalde batean, inpentsatzen dut, materiak, nun azaltzen dien kontuan hartuta, igual 2 familia, 3 familia zeudela. Adibidez, nik induztu nun Santiago Mendin, eta bertan azaltzen da material pila bat. Eta azaldu zian, baina arkaitzan ikusten zan, arkaitza landuta zegolako, tupa zan, marga, kasu Irigainen gertatzen den bezala. Orduan, Santiago Mendin, erriska bat zegon, baina guk askotan, erriska, eta pentsatzen dugu, etxe bizitzak zeudela gaur egungo herri baten bezala. Bata bestearen ondoan, ez da horrela. Erdi Aroan adibidez, oraindik auzo batzutan ikusten dira, ez? Baserriak nola dauden, sakabanatutak, igual bata hemen dago, baina bestea 100 metrotara, edo, horrela, ez? Baina ez, bata hemen eta beste, ez, auzoak horrela, Erdi Aroan adibidez, horrela ezagutzen dira. Horrelako gauza bat, ez dakit, hemen txabola bat, eta pizkata horrerago, beste txabola bat, beste familia bat, beste txabola bat. Momentuz hori pentsatzen dut, baina, ez dago garbi, baina, pentsatzen dugu, familia bat baino gehiago zegoela. Bestela, edo zan una familia, enorme. Baina, ez, txabola pare bat, 3, 4, ez dakit. Baina zenbat ziren jakiteko, baina ez da Oiason, ez da Zarautzen, ez da posible, oso zaila da. Dana mugatuta dago. Bai, baina hala ere, dana mugatuta dago. Dana ezagutzen da, eta legeak nahiko ondo aipatzen du, ez dakit, hau da, hemen ezin da ezer egin, beste tokitan, hori dana, nahiko argi dago. Baina kontua da, beti jartzen dutela la postilla de interés público. Orduan, de interés público baldin bada, dan aldatzen da.
ulertzen. Osea, adibidez, Donostin dago, el Bellas Artes hori, bueno, eta lehen monumentua zen. Baina, oain politikoek erabaki dute de interes publiko dela, zera, hotela edo beste gauza bat egitea ez dakiz zer, bueno, eta ja kendu dute, hori. Babes hori kendu dute. Orduan, zer gertatzen da? Bale, legeak hori aipatzen dula, baina, claro, lege bada. Eta legeak Aldatzen dituna. aldatzen ditu. Bai, azteko, bueno, arkeologiaren aldetik, beste alde batetik ja ez dakit. Baina arkeologiaren aldetik dago estazio megalitiko bat. Bai? Hori alde batetik. Eta gero dago Camino de Santiago. Printzipioz bide hori babestuta dago. Bidea. Baina, bueno, berdin du, osea, bide hori pasatzen da por todas las pistas. Orduan, makina sartzen dira eta ez dago problemarik. Así que, da, Camino de Santiago eta babestuta dago, da monumentu bezala. Eta gero, beste alde batetik, hori estazio megalitiko batean, hori monumento, osea, monumento megalitikoak monumentoak dira. Hori da, kalifikazio altuena, bai? Zer gertatzen da? Bakarri babesten da monumentua. Babesten esan nahiet monumentua bezala, bai? Monumentua. Gero daude, beste inguruan daude, gune batzuk, hola, segurtasun gune batzuk, ez dakit nola esan, zona, bueno, eremu bat, 2 eta 3. Inguruan, bale? Baina horrekin zer gertatzen da? Bakarri dela zona de presunción arkeologika, bai? Naiz eta, osea, da estazio megalitiko bat, baina da zona de presunción arkeologika. Horrek zer esan nahi du? Bueno, obra bat egiterakoan, edo landaketa bat egiterakoan, hori, bakarrik, bueno, arkeologo bat egon beharko dela, begiratzen, edo, bueno, zerbait esaten, ez, gauzak nola egin behar dien, eta lurra erakatzen, bueno, esateko, ez duzu ezer ikutu, eta posible da obrarekin jarraitzea, edo horrelako gauzak esateko. Baina, bueno, hori gero, diputaziotik onartu behar da, esan nahi dut. Diputaziotik jartzen dituzte hartu behar dien neurriak edo, eta, bueno, askotan, abiadura handiko trenarekin gauza bera gertatzen da, gu pasatzen geha eta esaten dugu, bueno, komenigarria izango litzateke hau egitea, baina gero la política es la política, bai. Bai. Baina, karo. Barkatu, ez? Bai. Bai. Joder. Bai. Kriston aeroportua, hori onartu behar da. Kriston aeroportua. Bai, osea... Eta txikituko dute. Gehiago, esan nahi. Bai. Bai, baina ez da, a ber, gauza bat da, osea, hori zundaketak egin genitun, tokia proposa, bueno, iruditzen zaigulako, bale? Osea, bueno, laua da eta horregatik, Eta gero, induzketa egiterakoan eta materialak azaltzerakoan, ikusi genuen, baina, bueno, eske igual hiri gain ez da justo toki hori, Baina, hortik, inguru horretan dago toponimo hori, hiri gain. Baina, claro, beste garaietan azaltzen da ibi gain edo, osea, ez da hiri gain. Gaur egun bai, baina beste garai batzuetan erabiltzen zen
nik uste Roncesvalleseko, bueno, azaltzen da, ibia, bueno, baina ez da, iria, ibia. Baina bai, karo, a ber, baina, karo, noiz egin nun lotura hori, ez? Baina, materialak azaldu ondoren, hori aipatu behar da. Bai, beste toki batu, adibidez, dago beste toki badala, Puela. Egoain berreskuratzen nahi dira, bueno, gelirik egon da obra hori, ez dakitzen batute, baina, bueno, Puela hori, latinez da muchacha edo horrelako gauza bat, latinez. Eta ni badakit, ikerlari batek erabakizula, bertan katak egitea, Puela izena zegolako. Claro, latin, erromatarrak, baina, kriston malda da. Han ez dago ezer, hori seguro. Baina Puela ikusi zuen, irakurrizun Puela, eta, karo, gero konturatu zen, joder, hemen ez dago ezer. Orduan, horregatik esan nahi, kasu honetan, eta ja hori, ja manekin ezagutzen duen kasu hori, Puela, eta ez, junginan, tokia proposa zalako, eta gainera helburua zen megalitoen garaiko aztarnategiak aurkitzea, eta Irigain izenarekin, Irigain hori izen hori, ez daka ez ikusirik zea, neolito garaiko aztarnategi batekin, baina, bueno, eta, bueno, baina kasualidades ez, tokia proposa zen, eta guk erabaki genuen, induzketa bat egitea, bueno, zundaketa batzuk egitea, eta horregatik materialak azaltzerakoan, eta erromatarren garaikoak ikusterakoan, vale, gero gauzak lotzen dituzu, eta, bueno, Irigain hau, bueno, hemen dago, baina, karo, horregatik izan zen, osea, materiala azaldu ondoren, baina, bueno, gero, hori dena aipatu behar da, ikerlari bezala hori aipatu behar duzu, toponimoak, eta hori dena erabili behar da. Beti daude pistak, eta, bueno, lotuta dago, ez dakit, baina, bueno, Irigain izen horrekin, bueno, berezia da, ez? Bai, karo, eta dana da, iria da mendia, osea, baina, bueno, justo, baina inguru horretan dago, Irigain, orduan, bueno, horregatik, lotzen da, baina. Segun zetokitan, hemen Irigainen adibidez, oain dela 15 urte, karo, justo Pinuia kenduta zegon, orduan, ikusten zian, bueno, kriston marka, dana nahaztuta zegon, makina pasa ondoren, dana oso gaizki zegon. Eta hala ere, materialak erkitu genituen, kaino, ez daude azalean. Ez daude azalean, ez dakit, azaltzen dira, segun zetokitan, 20 zentimetrotara, edo 30, baina, bueno, segun zetokitan, malda batean baldin badaude, karo, lurra juten da, osea, lurra osatzeko, lurzolu bat osatzeko, ez da, denbora pila bat behar da, orduan, materialak azalduko dira, pizkat gorago. Kasu honetan, bueno, ez dakit zergatik, ez dakit zergatik esan nahi, ez da ondo ikusten, beste batzutan posible da ikustea, baina kasu honetan ez dakigu zergatik azaltzen dien materialak altuera, maila horretan. Listo? Bai. Esan. Plano batean, txangosta jartzen zuen. Inguru horretan txangosta jartzen zuelako. Baina, bueno, posible da izena eta jartzea izaro, adibidez. Osea, zanet, normalean, bere garaian erabiltzen ziren beste moda zegon, eta, bueno, erabiltzen zituzten beste izen batzuk, baina gu saiatzen gea jartzen bertako toponimoa. Ustez, zuzenagoa izango litzatekela Oiardo deitzea, ez? Baina, bueno, hori azkenen gu jarri dugu txangosta izen bat jarri bargenelako, eta momentu mapan txangosteko zenolako, baina dago posible aldatzea, eta... Hori berri zaigu, baina, karo, kontua da, planoetan txangosta jartzen dula, bintzat guk erabilitako planoetan. Orduan. Edo iria, daude handatza bat, handatza bi, handatza hiru. Karramiolotz bezala, nire osaba hemengoa da zubitako abizita guztikoa, eraman nion, esan zian, karramiolotz honi nola deitu jozu. Pues nik ez dio deitu. Karramiolotz deitu dute, eta ez da bere izena, beste izen badaka, enez gogatzen, Baina, haber, posible da aldatzea ez da gauza bat definitiboa, eta ez da guk erabakitzen gauza bat. Gainera berdin zaigu,
Eta gainera hori beste aldean handatza bat, handatza bi, handatza hiru. Handatza lau. Eta suposatzen da, hori zer da, Lapurtokieta edo nola izena du inguru hori. Osea que... Eta kasu honetan, posible da ere bai jartzea hori hiria bat. Baina, bueno, Oiardo da inguruko... Baina guk erabilitako planetan jartzen zuen txangosta, eta, bueno, eske izen bat jarri behar nuen. Txangosta, jazta. Eta gaina diputaziotik bere garaian galdetu ziguten. Eta nun dago hori, nun dago? Bueno, txangosta. Eske zer esango dizut. Gainera toki batzuk, osea, bueno, toponimoa mugitzen dira denborarekin. Orduan hori kontuan hartu behar da ere bai, eta, bueno. Orduan, guk erabili genuen izen hori, ez dakitze urtetako planoan azaltzen dalako. Bakarrik horre, baina, karo, hori aipatu behar zu. En el plano de tamaño, bai, ez dela, baina izena, nire berin zaigu. Baina, posible dela aldatu. Bai. Gertutik ikusteko. Ikusi ez du? Eta horretu, abenduan amazazpian osorez baldin gano, errotarri Bai, eta mugarri inguruko pertsonik lan bat egin dela, eta karo, eta haina hundia, obviamente uki barduela beste zerbait. Txikigoak ingurun ez ditugu topatu, baina